Arratsaldeon eta ongi etorriak gure antzerki saioa ikustera. Gu DBH2ko ondare tailerreko ikasleak gara, eta gure irakaslea Aitor Buru dugularik. Berak antzerki hau prestatzen lagundu digu, baina gaur gure ordua iritsi da, eta gu bakarrik San Nikolasen antzerkia aurrera eramaten saiatuko gara, eta zuen gustuko izatea espero dugu. Hasteko pertsonaien aurkezpena egingo dugu ondaren historiari hasiera emateko. Txalo berba. Kaixo, ni Ainhoa naiz eta antzerki honetan musikaria izango naiz. Kaixo, nik Epa naiz eta antzerki honetan eloiaren ardura izango naiz. Kaixo, ni Oiaren naiz eta antzerki honetan aurkezlea izango naiz. Ni Andoni naiz eta antzerki honetan aurkezlea izango naiz. Kaixo, ni Jon naiz eta antzerki honetan laur bat izango naiz. Kaixo, ni Joar naiz eta antzerki honetan laur bat izango naiz. Kaixo, ni Erkuz naiz eta antzerki honetan laur bat izango naiz. Kaixo, ni Eneko naiz eta antzerki honetan laur bat izango naiz. Kaixo, ni Beian naiz eta antzerki honetan Aitona Monen biloba izango naiz. Kaixo, ni Mikel naiz eta antzerki honetan Aitona Monen biloba izango naiz. Kaixo, ni Mikel naiz eta antzerki honetan Aitona Monen biloba izango naiz. Kaixo, ni Xabi naiz eta antzerki honetan Ester izango naiz. Kaixo, ni Ari naiz eta antzerki honetan San Nikolas izango naiz. Kaixo, ni Josu naiz eta antzerki honetan ostatuko bezala izango naiz. Kaixo, ni Asier naiz eta antzerki honetan ostatuko bezala izango naiz. Kaixo, ni Unai naiz eta antzerki honetan ostatuko bezala bat izango naiz. Kaixo, ni Mikel naiz eta antzerki honetan ostatuko bezala izango naiz. Kaixo, ni Naia naiz eta antzerki honetan ostatuko bezala bat izango naiz. Kaixo, ni Maite naiz eta antzerki honetan Amona izango naiz. Kaixo, ni Urko naiz eta antzerki honetan Aitona izango naiz. Kaixo, Ikona, kaixo, Amona. Kaixo, nola antzerki hemendik? Porreta gauden, hemen etorri gara, ez da porreta montatu guztuen. Lan handia, baduzue? Ez, lasai, guk honekin bihar jarraitu zakatu eta horrela eskatuta gustora asko montatu dizuegu historiaren bat. Oso ondo. Datorren astean, abenduak urrian, San Nikolas egun ospatzen denez, bere historia kontatuko dizue. Ba al dakizu zein izan zen San Nikolas? Ez, kontau. San Nikolas Asia txikian jaio zen 270 urtean, eta Mirako gotzaile izan zen. 55 urte zituela hil zen, eta Marin, Italian, baseliza bat eraiki zioten, eta han gordetzen dira bere erditzea. Jendeak asko maite zuen, gainera, mirariak egiten zituenez, ospea handikoa izan zen. Miraria esan duzu? Bai, badago historio bat, non kontatzen den hau batzuk berpiztu zituela. Hori kontatu bezuen, erne egon. Aztuek esatea, Olentzero, Santa Claus, Papa Noel, eta horien paperean ere, betetzen direla hainbat ofitan. Lehen aipatutako Miraria. Baina esan duzu. Nekazari herri txiki batean, lau haur garia luzen ari ziren. Gari zoroa, herritik oso urte zegoenez, lau haurak izango zatita oraindik lanean ziren. Dena dela gontzeko ziak ezkero lanan nabiga da. Eta ni nekatuta eta neskatuta nago. Nire gozen nago, zergatik ez dugu zerbait jaten? Bai, arrazoia duzu. Azer, lanari goxoa! Batxau joan ondo dena baita gonago. Dena dela batzutak egin du. Asoitza bat ezak eta entxien zailatuko gara. Gainera, laster jonguko du eta gurasoak eskatzen hasita egongo dira, eta horretik dugun bidea luzea da.
Barkatu Gizol, etxerako bide hartzean galdu egin gara eta ez dakigu nondik joan. Goa da jadanik, etxera joateko berantegi da, segi aurrera eran egiteko lekurik bat aurkitzen duzuen. Bai, arrazoia duzu, eskerrik asko zure laguntza bai. Bueno, bai, tanto izan. Gaua iritsi zen, ez aurrak eskatzen hasiak zuen. Segura zaudenetik dela? Nik baiet uste dut. Ni nekatuta nago. Ai, minatu du. Jokatia bihurritu du. Hau zoritzea da, baina lasai egon, zati hau jarriko gutxiago izateko. Hori, zain magileago. Asko nekatzen ari naiz, zergaitik ez dugu atxenetik azken? Nire nekatuta dago, eta beldurrak airean, auskalo non sartu garen. Baina urte eta bertutik zen eta ez umetxoak ematen dituen. Baina oso ilun dago, zer egin dezakegu? Haur batek argi diztirak ikusi zituen. Begira, han arriba dago. Non? Han, zuaitz horien atzean. Akaso laguntza eskatzen zidan, utziko ditute berzen gogo bazitzen? Beraiek utzitako etxea, kostatua zen, eta zeago zuten laguntza zen. Bai, nor da? Zein ari da gai hauetan esan bilatzera zen? Ireki mesedez, galdu egin gara. Zer gertatzen zaizuek? Ez dugu etxeko bidea aurkitzen. Gaur bertan egingo duzu edo, eta bihar etxera jungo zate. Ohean goizo lotu dela, ostalariak lanbidez arakina zena, lau haurrak txikitu zituen. Ai! Etxe berean, San Nikolas aurkitzen zen gaua paratzen eta Zer gertatu da hemen? Zer izan dira hori eta garazi horiek? Odolkiak egiteko txeriak hil ditu. San Nikolasek urean odolutako zati bat aurkitu zuen. Jangoiko hartxoa, jainko maitea, zer egin duzu gizon? Zer keran zetorra gaztakeria egitera? Hango zalaparta eta eskamilarekin esnatuik, ostatu hartuta zeuden pertsona batzuk agertzen dira. Zer da hemen gertatzen ari dena? Haur hauek hilda daude, mega gaixoak, nork egin dezake horrelako bihotzarekin. Ostatuko nagusia izan da, bera da hitzailea. Jainkoaren izenean, deaurraren etxean gaude. Handik aurrera. Handik aurrera. San Nikolasek lau haurrak hilda ikusi zituenean, eskuko lauean zakruzatu eta zoitz eginez, Bizirik gaude. Eta nire
Bidaka, ez dut minik. Osorik? Hau bidadia. Bereiko hartzatu guna. Santua zara zu, Jainkoaren etxean gaude. Gure salbatzailea zara. Nola eskertuko genizuke guregatik egin duzuna? Ez da nik egindakoa. Jangoikoa izan da. Handik aurrera, uniberako konzertizietan ziren eta ustatuko jabeak meretzuzena jarro zuen.